Ondura, podiumari, heldugar iritsi baino, kilometro tardi lehenago. Eta txoko artean, hemen delako, aurteko txapelketa izango dena, 15 mila, lasterketa honetan. Bigarren edizioa, dauka proban, bigarren aldiz, txapela nabago du, hementxe da, Aritz Zerrera! Bi orduko 4 minutu eta 37 segundo denborarekin bigarren postuan. Egingo numan, lehenko postua sartu zen Puma, bigarren garaipena beraz, bi urtez jarraian egina, Aritz arnaz pixka hartzen utziko diogu, eta ibiliko gara, podiumera kolektia polita urtugulako, kilometro erdiko erdimarka dugu erreferentzian, minutu erdi, azkerago pasa Marcos Ramos, eta honen, Pablo Bautista Zapigarren, bera berrikoena, eta lehen ikargarrian, aurteko txapelduta izango dira, txapelduta izango dira, herritarren artean. Ibai Atxo
Benetan barrikari hauei altas pixka bat hartzen utziko ditu eta bitartean lehenik egiko dineko argazkeri aterako dugu. Bigarren azpeitiarren hemen txosatuko zaitu duan bitartean. Puntueko argazki hortxe aritzeka depostua Pablo Ortiza bigarren, Marcos Ramos hirugarren, eta orain txekuan bigarren azpeitiarra Xabal Patrizido. Benetan txapatu bezala Txanapako ginen ezabatuko du, beraz, ikus lehor dutxedera hartu zuen. Gogoratu, oso duko demora mola dutela, Dorrika Lagie. Elgu bat sartzeko Dorriko Dubiak arte. Txandak arraitu elgu bat sartzen. Gaztaren agutak batu batzuetan ere pixkak abatu horrela, eta orain amitz. Estaria freskatu duen, hitz batzuk. Honaritz, leheneko da bai, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, berri nazbaitik, berri txapetu. Bilaztetena, bi eta kaliten ere, aurten bat bigarren txapetu hemen, zen dut barri bat Ba, lehiatzeko gogoa iraziek, baina ez nago guzta, lehiatzeko gogoa berabil. Aber etortzen zaidan, honea etorri naiz, ez gogoz kontra, baina niko motivazio gabe, gero lasterketan beti eskutzeko gogoa etortzen zaigu. Baina hoxe daukat urte asko gauza guetan, eta motivazio faltazaik izugarri, azkeneko hilabeteko gogoa barri izaten nahi da. Ez entrenatzeko, baina bai lehiako edo lehiarako grino hori bilatzeko, eta tira, etorriko da lan esperantzan, eta mesura aldan bitartean gozatu edo gozatu Bueno, guzturik motuan hartuta, etxiko rastaketa ere bada, bai hemen etxikuloan horrek berezia egiten du hori, eta horren txuxutuko egoera, gorputzatik, freskoarekin. Bai, egia esan ez honenarekin, eta niko zuleroa ez da, txokatiareko meditan, bizkarrez nahiko lan nabil, gatik izango da, baina bai, ez da rastaketa hau berezia da, bada urte honean etorren hasi ginean, orduan izan dugusa teknik lana taldekoa, ekipoaren mendik sortutan dutxura bera, eta bueno, guretzako berezia, eta jarraitzen dugu bitarte, etorren jarraituko dugu, seguru ez berezia
Bueno, eta bi egun gaitezen, horretela minutu bete pasaderako lehen emakumezkoa, azken jaitxiran, soizetiko jaitxiran, ziztu batean, soizetiko egoeran, minutuko atzerapainaren pasada, eta jaitxiran, atzera da karren, Ingra Garzala, emakumezkoen lehen postua dagoeneko azken kilometro terdian. Bueno, va, Ibai Angulo, txalo berbat! Lehen herritarra, 15 biak azapetan! Eta gogoratu, bera da izango dugula, lehen emakumezkoa, helduak gunean, minutu pasatxora erdendoa bigarrena, hori da bintzen momentu zaukagun referentzia. Heldu batik kilometro eta dira, eta adi egon gora. Eta beste herritarren helduan, Alberto Lamariano. Eta bera, adi, lehen emakumezko errendatu arte, gaitera lortuko duena, Ingra Garzala.
Bueno, has tenido una muy emocionante y bonita lucha con Ondiz. En la última subida te ha sacado casi un minuto, en la bajada se bajó volando. Y bueno, has llegado como primera clasificada a la meta. Sí, la verdad que sabía que nunca, bueno, nunca he fácil ganar una carrera y hoy hice una superclase, así que bueno, no he tenido una primera lucha, sabía que la subida ya iba mejor, así que bueno, yo tenía que seguir el mismo y luego la bajada si quería poner un puntillo más, pues mira, y así he intentado bajar lo más rápido que he podido y No solo bajar, subir también. Ya no habéis corrido porque habéis corrido un pulcacho al récord del año pasado, 14 minutos, el tiempo que habéis bajado del récord del año pasado. sí, la verdad que yo tenía los chicos apuntados y veía que estaban haciendo buen tiempo y eso también me está motivando y animando a seguir ahí a tope porque realmente es importante. Bueno, pues enhorabuena por la victoria y ahora disfrutar. Muchísimas gracias a todos los voluntarios y a la organización por estar aquí. Y Rasada, vamos a Meduna.
Lehen hau kilometroak, bueno, erritmo hartuz gero azkarko hori egingo dira, edo nore txuxotek. Gorazkoan, bigarren postu egin dut zaren kasuatina, txuxoten egin dut pasetxo batearekin bitxi zaren postuan, eta gero beraka, ez dakit, indarrak kaiztu hasi diren edo atzendizu berrena, ziztu batean pasadera. Ipenan enplatxu dututen, denboraren horta sartzea garrantzitsua da. Bueno, pasatu duzu zeitele hori, bigarren postuarekin, gero ikusi gara, baina txeman gara. Baina egitar gehiagoen, eruan sartzen, ikiakin sartzen dugu, zutu betxe egumata, eta minutu gutxi bat bezalago, hirugarren emango zure referentzia, hirugatik kilometro dira.
Saribara eta jasoko ditu gainontzeko garraiak gure dopari guztiak. Eta ikasean, Ederrak Tarrak hementxe mugan sartzen. Bueno, esatu zegoen.
lehenengo sartu atzerakoa, eta beste batzukari bat, Victor Berranga, eta hirugarrena, lehen euskaldun ezaguna izatea, hirugarrena, Elio Garizkitia, lau ordu eta zazpi minutuan. Helduak sartu berri, amabos mila proba hauetzen.
cavalleria nuova, ci trasmettono su rimane. Ini yang didichinya orang akan dimakan dulu pubblico
y Aztequia, Ainhoa Gainera eta Gainarizo Xertuan, zorionak digute.
arriba, otro lugar. Todavía nos falta.
kostune mantendu zenbugarren berezako goki hementxe eguamean. Lehen emakumezkoa Mireia Fox Torres dugu, lasterketa ikaratak egiten ari da, bigarren postuan dira lasterketa demo aldera, eta atzera begiratu gabe, lehen postu hori mantenduz, aurki izango da hementxe.
Ia yang namanya kasar yang sepatu mundial
Pixkanaka kulturari Baba eta aurre izango duna, minutu gutxi barru, hirugarren animo ez izango da.
Eta kontra Zumaia eta Zifar Ebetxe Eguan sartzeko lehen edizioan hirugarren postuan lortu duen Ebetxea Ibon Matzixino, Lapegon!
Bueno, graba, zorionak, eta jatxen atzeko garaia. Nara batia, nara azpeitea da, txabalera!
Gracias.